Mulerenea proiektua zer den, giazteko, hainbat jendek parte hartutako proiektua dela esango nuke, aberatsa zentzu hortan, jendearen ilusioarekin egindako proiektua delako. Zelan sortu zen, noiz sortu zen, badira 5 urte esango nuke, ez nago seguru. Behin Berbaizu Euskal Elkarteak bere behar izan nagusia hasituta zuela, hau da, lan egiteko lokala, bilerak eta egunerokotasuna eramateko lokala izanik, ezinbesteko ikusten genuen eta aspaldiko aldarrikapena zen nolabait, aisialdirako dedikatutako lokala izatea. Kasu hortan oso modu zabalean antolatu genuen edo definitu genuen, oso argi genukan etzela izan behar Berbaizurako edo Txantxikurako propio toki bat, baizik eta herrirako edo Deustuko kide guztiontzako toki bat, baldintza bakarra euskaraz bizitzeko toki izan berzala, eta ateak zabal-zabalek izango zituela Deustun euskaraz antolatu nahi zuen edozen elkartek propio hartzeko. Zer hartzen dau bere baitan? Denetarik apatuko nuke. Berbaizuren jardunaldiak antolatzeko, eta beti pasatu izan dira irakurlaren txokoak, bidaiarien txokoa, berbaldiak, ikastaroak, eta esango nuke ondino badukala lehen esan duan bezala rekorrido paroa, eta edonor proiektu bat baldin baduka euskaraz burutuko dana eta jendea hurbiltzeko baldin bada, ongi etorria dela, nik hori aipatuko nuke behintzat. Berbaizuk txosna jarri du hainbat urtetan, hasieran jartzen zuen Euskara Dariola eta gero jarraitu zuen jartzen Berbaizu. Txosna guztien artean laguntza izan dugu. Zeuden lan batzuk talde guztiok egin behar genituela. 2 pertsona jun behar ziren igual montajea, desmontajea, txosna montatzeko eta kablea egiteko, eta gero ere lan batzuk, adibidez, maila jarri edo kendu herri baskarietan, eta jaietan beti ateratzen dira hainbat lan, Berbaizu parte hartu duela urtero, eta hori espero dugu holan jarraitzea. Eta horri esker Berbaizuk egin ahal izan ditu hainbat ekintza urteetan zehar. Ere izan da leku bat non guztiok gustora parte hartu dugu eta oso ondo pasatu dugu jaietan eta bai barruan bai kanpoan. Elorri Bertso Eskola orain dela 5 urte sortu genuen Deustualdeko guraso batzuk. Deustuko ikastolan hasitako bideari jarraipena emateko. Pentsatu genuen, posiblea zela kultur jarduera hori antolatzea, ikastolan bertan, ikastolatik kanpo jarduera eramateko, zorionez eduki dugu Berbaizuren laguntza, eurek utzi digutelako beraien lokala, espiegitura eta bar, eta bertan biltzen dira hainbat talde Mulerrenean. Gure ekintza edo jarduera hau egia da minoritarioa dela gure inguruan, baina gure helburua uste dugu bete dugula. Nahi duenak kultur jarduera hau egiteko aukera daukala, eta holan daukagu asmorik aurrerantzean be horrela jarraitzeko. Gu biok Maietan doni gara, Oseneko partaideak, eta Osen duela gutxi sortu den talde bat da, euskara sustatzeko eta kaleko giroa euskalduntzeko, jendeak gu euskara entzuteko eta guk jendea euskara entzuteko. Hori, azken finean Andonik esan duena, gure helburua hori da, euskara entzutea, Deustualdean eta holan. Eta horretarako prestatu ditugu pila ekintza, buruan ditugu pila ekintza egiteko, kontzertuak, irteerak, margoketak, eta besterik gabe, eta ikusi genuen oso aproposa zela Osen izena jartzak geure taldeari, azken finean nahi dugulako gu entzutea bai talde bezala eta sustatzaile bezala. Ni hemen gertu, hor, Matxitxu Euskaltegian hasi nintzen nire maitasun historia hau eskerarekin. Zoritzarrez naiz eta 72. urteko belaunaldikoa izan, euskara ez nuen jaso eskolan, eskola publikoan ez da asignatura moduan, pentsa. Hor bildu nintzen eta hor hasi zen nire kalegintza ekintza guztiak. Deustuko voleibol taldean egonik, jai batzordean parte hartzen genuen, eta noski horrek esan nahi zuen, jaietako beste erakunde batzuekin harremanetan hasi nintzela.
Orduan, garai hartan, Deustuko Gazte Asanblada sortu genuen, eta oso mugimendu polita eta jatorra sortu zen, lokala txiki hori okupatu genuen, sortu genuen soldaduzkaren kontrako mugimendua, esnaz joango, eta gogoratzen dut inkluso Ebaristo, Lapoia Rekosekoa, preste egon zela Deustura etorteko, baina azkenean ez ginen ausartu. Ikusi genuen beharra euskara talde bat sortzearena, eta sortu zen Deustuari euskara dariola. Eta kriston ekintza politan nire ustez aipagarriena izan zen iparraldera, Zarara, joan ginenekoa. Eta autobus oso bat bete genuen, oso ekintza aipagarria izan zen ere, hemen bertan, San Pedron, egin genuen 12 ordu euskaraz. Eta gogoratzen dut, hor erdian, egin genuela karatea, eta hainbat ekintza, eta dana euskaraz, eta jendea, nahiko harrituta begiratzen gintuen, eta euskaraz ari dira hauek, eta elkartzen ginen, eta euskara mundu guztiaren belarrian egoteko behintzat saiatu egiten ginen. Eta Deustu Euskara Dariolaren ondorioen, sortu zen Berbaizu, gaur egun daukagun talde garrantzitsuena agian, ezta, Deustu mailan. Eta, kalean, azken finean beti saiatu izan naiz kalean eta mundu guztia kutsatzen, ni bezala, nire maitasun historia euskararekiko konpartitzeko, ze ni oraindik maite minuta nago. Euskara gure bidea edo gure iparra dan, ea galde egin digate Berbaizuko lagunek. Neuk aukeratu dut hemen gazte lokalean egotea, beti pentsatu izan dodalako euskararen kontua ez dela, ez Berbaizu, ez Euskal Herrien euskaraz, euskaltegiaren kontu bat, baizik eta hemen komunitate hau osatu dugun guztiona. Eta gure hasiera edo hastapenetan nik uste dut asmatu genuela aliantzak sortzen, eta aliantza haietako bat izan zen Deustuko gazteekin, gazte lokalaren bitartez, gauzak antolatzen hastea. Garrantzitsuago iruditzen zait, aztertzea ze bide egiten dugun etengabe. Hau da, aztertzea non gauden, noruz goazen, eta momentuko estrategiak zehazten joatea. Gure bidea azken finean izan beharko litzateke euskararen funtzio guztiak egunetik egunerat berreskuratzen joatea. Bizi garen lekuetan, lan egiten dugun lekuetan, gure seme-alabak eramaten ditugun eskoletan eta abar. Jakiten badugu urratsak emoten, oinarte 25 eman izan ditugun moduan, eta aurretik euskara dariolarekin beste 10 edo, jakingo dugu iparra hori igual hurbila dagoen edo ez, baina mugimendu hori emoten. Aipatu nahi nuke Deustuko Berbalagun zelan sortu zen. Garai hartan Deustuari Euskara Dariolako kide bi, Euskalduntza alfabetatxerako diplomatura egiten ari ginen sarrikon, eta irakasle alemaniar baten bidez eduki genuen Euskal Herri osoan garatzen ari zen lehenengo mintzalagun proiektuaren berri. Donostiako Bagera Euskara Elkarteak antolatua. Egia esan proiektua ezagutu, emozionatu egin ginen, eta ikasturte hartan bertan lehenengo aprobada egin genuen. Garai hartan Deustun bagenuen sortuta Deustuko talde euskaltzalen topagunea. Deustuari Euskara Dariolak egin zuen halako diagnostikoa, ez dakit euskararen inguruan edo zebiltzan taldeekin, eta zenbat kide zegoen talde bakoitzean, zenbat ziren euskaldunak, zenbat lagun euskara ulertzeko moduan, eta pixka bat euskararen erabilera edo indartu nahian talde horietan, berbalaguna edo eskaini genien. Eta lehenengo ikasturte hartako partaide gehienak Deustuko bertako herriko taldetako partaideak ziren. Gaur egun nik uste dut gehiago berbalagun proiektua dela, ez dakit, euskalduntzen ari diren pertsonei edo eskaintzen diegun zerbitzua. Jartzen dugu arduradun bat izan daiteke euskaldun zar bat edo euskara irakasle bat, talde baten arduran, eta ikasleak etortzen dira astean behin guregana, eta kafe baten inguruan edo paseoak emoten saiatzen gara
euskeraz naturaltasunez hitz egiten eta hasten aula barruan bakarrik hitz egiten dela, eta horrela lortu nahi duguna da eurek euskera maitatzea eta bide batez naturaltasuna irabaztea. Beste ekintza bat izan daiteke adibidez irakurleen txokoa. Liburu bat aukeratzen dugu, partaideok irakurtzen dugu, elkartzen gera eta ekartzen dugu idazlea. Eta idazleak kontatzen digu pizkat nola idatzi zuen liburua, nola asmatu zuen historia, nola trikimailuak. Eta gero guk egiten dizkiogu galderak. Sorreratik esan dezakegu, Deustuko hainbat eragileren gana joan izan gara, euskara sustatzaile bihurtzeko asmoz, eurek, hau da, guk eskaini eurei, euskara euren hildo bezala ezartzea, ezta? Kirol elkartetara joan gara, komertziante elkartetara joan gara, eskoletara joan gara, eta hitzarmenak eskaini eta baten bat eta batzuk sinatu izan ditugu. Hildoa da, erakundeak eurek bihurtzea euskara sustatzaile, ez gu izatea euren zaindari bakarrik, baizik eta eure berak hartzea hori hildotzat, ez? Guk ez dugu hor dagoela etorkizunerako bide sendo bat, eta, hortik Euskaren Unibertsoa da horren atal bat, beste proiektu autonomoa da, ez da hitzarmengintzarena, baina hildo berdina da, ez? Eragile ezberdinekin adostasuna lortu eta euskararen bidea norberak beretzat hartu. Aipatu nahi nuke Deustuko Euskararen Unibertsoaren proiektuaren inguruan edo zenbait kontu, bai. Proiektu hau 2003an jaso genuen, egunkaria itxiberria ziguten, euskalgintza osotik zabaltzen ari zen mezu bat, euskalgintza koexionatu eta batu egin behar genuela, eta hasiera batean Deustuko Euskararen Unibertsoaren proiektua horretara edo helburu hori lortu nahian sortu zen. Hasieran goizeko dinamika eta arratsaldeko dinamika abiatu genituen. Goizeko dinamika hezkuntza munduari edo zuzendutakoa, eta arratsaldeko dinamika gehiago deustu gintzari begira edo. 13 urte geroago, esan dezakegu behintzat hori hezkuntza arloko proiektua badabiela, eta horretan ari gara, bai, euskaraz eta ereduan ikasten ari diren gaztetxoak edo motibatu nahian eta horren inguruko ekintzak egiten. Duela 21 urte edo, topagunea Durangoko batzar batean sortu zen, eta bertan berbaizukide bik parte hartu genuen. Eta aipatu behar da, nolabait erakusteko Euskal Herri mailako inplikazio hori, 15 urtez edo egon garela topagunaren zuzendaritza batzordean, bai. Iparraldearekiko ere, nolabait 25 urte hauetan nahiko harreman berezia izan dugu. Euskara Ariolaren garaian, ikasturteko plangintza beti diseinatzen genuen, Hondarribian egiten genuen urteroko mintegian, irailaren bukaera aldera, eta mintegi aseguru hori aprobetxatzen genuen, eta mugaz bestaldean kontzertu bat baldin bazegoen, arai baten ginen, parrandan, eta sarma hori hor egon zen. Betidanik izan dugu interesa Euskal Herria euskeratik ezagutzeko, eta horregatik 25 urte hauetan guztietan saiatu izan gara beti Euskal Herriko beste leku batzuetara joaten, iparraldeko hainbat dinamiketan parte hartu dugu, adibidez Euskal Herria zuzenean jaialdian, eta beste hainbat ekimenetan saiatu izan gara beti gainera kanpoko jendea, jende erdalduna ere erakartzen eta gurekin etortzen, Euskal Herriko beste leku batzuk ezagutzeko, eta uste dugu esperientzia aberasgarria izan dela guztiontzat. Berbaizuk hasieratik eduki du aniztasuna lantzeko beharraren kontzientzia, eta hildo horretatik aspaldia Noa Gente Lagun Berriak izeneko aldizkari peruar batekin hitzarmen bat egin genuen, euskara inguruko sentsibilizazio fitxa batzuk lantzeko eta eurekin harreman bat sortzeko, ez? Aldizkari hura pikutara joan zen, baina orduan utzi genion hori egiteari, baina jarraitu dugu hildo hori buruan. Horrekin lotuta, azken 2 urte terdian edo Ekuador Etxea izeneko elkartearekin hasi gara
harremana sortzen eta lantzen, behar bat izan sortu zitzaien eurei eta gure gana etorri ziren, eta ordutik astero dinamika bat dugu euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzeko, ez? Izango litzateke erdi klase, erdi berbalagun, erdi lagun talde moduko bat, non jatorrean hitzetako jendeak, gehien bat emakumeak eta gehien bat Hegoamerikarrak biltzen diren eta berbaizuk dinamizatzen duen. Asmoa ez da euskara ikastea, baizik, esan nahi dute, ez da euskara titulo bat ateratzea, baizik eta euskarazko oinarri batzuk hartu eta euskarakiko hurbiltasuna, laguntasuna, sentsibilitatea lantzea. 2 urte inguru daramagu hor eta esan dezakegu harreman sendo bat sortu dugula, elkarlana gero eta arinagoa da, gero eta freskoagoa esan dezagun, eta uste dugu emaitza batzuk ikusten ari garela. Parte hartzen dute euretako batzuk gure ekimen batzutan, baten bat bazkidetu da, euskararekiko jarrera aldatu da euretako batzurengan. Orduan hori uste dugu dela bidea, ez? Aniztasuna, euren hizkuntzen aitorpena, leku bat egitea eurei eta guk ere gurea eskaini eta zabaldu, ez? 25 urtetan Dariolak eta Berbaizuk sentsibilizaziorako material pilo bat ekoiztu dute. Adibidez pegatinak, kartelak, pankartak, edota urtean behin ateratzen dugun egutegia. Beti saiatu izan gara, mezu eta estetika berriak erabiltzen. Hemen Berbaizu, hemen euskaraz pegata daukagu, eta pegata hori langile euskaldun bat daukaten saltoki guzti ematen diegu, holan, bezeroa dendara edo saltokira sartzen denean, jakin badaki euskaraz eskatu alduela eta euskaraz hartatuko dutela. Egun, Deustu alde osoan zehar 40 saltokiek daukate pegata jarrita. Baina, jakin badakigu askoz gehiago direla langile euskaldun bat daukaten saltokiak. Hemen Berbaizu, hemen euskaraz, pegatinaren hildotik, urtean behin euskara zaindu duen Deustu aldeko saltoki bati ematen diegu Errekorti saria. Rekarte Deustuko baserri bat zen eta bertoko ala bat margotu zuen gezala pintore bilbotarrak. Orduan, kuadro horretan oinarrituta garaikur bat ematen diogu urtean behin euskara zaindu duen saltoki bati. Hasieran Berbaizun ez zegoen aisialdi talderik. Eta gero egin zan mintegi bat, bazkide guztiei zabalik egon zan mintegia, eta batez be ikusten zan gabezia aisialdian. Osea, batez be gaztetxoen aisialdian Deustuz. Igual umeak, ikastolan, ez dakiz zer, azkenean zeukien. Nagusiagoak igual entre gazte lokala, ez dakiz zer, aisialdia zegoen, baina gaztetxoengan ikusten genuen gabezi hori. Orduan, eiderreketanik hartu genuen apur bat konpromesua, apur bat buelta batzuk eman ideiari eta jendeari komentatzeko. Eta egia zen, espero ez genuen erantzuna jaso genuen, 10 bat pertsona begiraleanak egiteko prest, eta gero ere, zegoen jendea erantzun zigula, igual, guk eskatzen genuen larun bateroko dinamika. Eta bazegoen jendea igual prezegoena larun batero konpromesu hori hartzeko eta beste batzuk esaten zuten igual larun batero ez, baina hilean behin edo prez egongo zirela. Orduan egin genuen kanpaina bat, jarri genituen kartel batzuk eta eskola guztietan, egia esan, nik uste dut oso garrantzitsua izan zela ere ikastolaren implikazioa momentu horretan. Konpromesua jaso genuen, giltzak itxi zizkiguten eta larun bateroko dinamikarekin larun batero egiten genuen ikastola. Lan pila bat egin genuen, baina egia zen maitzarekin posik geunden, ez dakit, egumeak edo gaztetxoak edo posik ikusten genituen, eta gube posik lanarekin. Momentu unkigarria izan zena zen, trasbazio hori egin genuenean, gero ikusi genuenean gure umeak nagusitzen joan zirela, ze guk ez genituen ume txikiagorik hartzen, baina hundiak bai. Bosei garran maia ziginen, eta gero bosei DBH bat, bosei DBH bat, bi, bosei DBH iru, holan. Eta gure ume nagusienak, begirale bihurtu zirenean, izan zen, guretzat oso posgarria. Txantxiku aisiali taldea, orain dela 15 urte sortu zen Deustualdeko aisiali taldea da. Eta ume zein gaztetxoekin aisialdia euskaraz jorratzea helburu duena. Gaur egun 20 bat begirale gaude Txantxikun, eta
85 ume gutxi gora bera. Denak LH hirugarren mailatik DBH laugarren mailara bitartean. Eta urtean zehar antolatzen ditugun ekintzak gehien bat dira asteburu pasak. Egitugu asteburu pasa bat azaroan eta beste asteburu pasa bat otsaila inguruan, inauteriak prestatzeko. Gero arratzalde pasako jaite ditugu, norbalan tailerrak, formakuntza tailerra bai jaite ditugu. Eta gero, aste santuko porretan 4 egun joaten gara kanpora. Baita uztailaren 2. amabostaldian udalekoak antolatzen ditugu. 11 egunekoak eta normalan joaten gara edo Gipuzko aldera edo Nafarro aldera. Ekintza guzti horietaz gain Deustuko inauterietan eta jaietan parte hartzen dugu. Deustuko inauterietan egiten den igandeko desfilean, ume guztiekin. Eta Deustuko jaietan jai batzordeak antolatzen dituen Baskari herrikoietan. Txantxiku da bizitzeko modu bat, ikastola berezi bat. Nik uste dut ikastola reglatua baina askoz ere interesgarriagoa eta garrantzitsuagoa. Ikastea jokuen bitartez, bada ametsetan denok irudikatu dugun gizartea eta irudikatu dugun hasialdia, ez? Beraz, hor sortzen den elkartasuna, hor sortzen den bizipoza, ikaragarria da, ez? Eta hala ikusten dugu, ez? Gure seme-alabak bueltatzen dira etxera txantxikurekin egon ondoren, posik, alai, sormenez beteta, sortzaile eta bizipozez beteta. Beraz, nik uste dut txantxiku behar dugula urte askotarako. Presta aldizkaria 2001 urtean jaio zen, beraz ja pasatu dira 15 urte. Premia bati erantzutea etorri zen, hain zuzen Deustualdeko euskaldunak asko gara, baina oso barreiatuta gaude eta ez daukagu elkarren barri, eta pentsatzen genuen edabide batek, komunikabide batek lortuko zuela batetik euskaldun horiek elkarren artean harremanetan jartzea, eta gero bestetik bebai ikustaraztea asko garela eta gauza asko egiten diela euskeraz Deustualdean. Horretarako jaio zen, eta harrezkero nik uste dut oso ibilbide oparo egin duela aldizkariak, aldaketak egon dira, jende asko pasatu da bertatik, baina nik azpimarratuko nituzke gauza bi. Batetik, aldizkariak iraun duela atzetik euskara elkartearen, kasu honetan berbaizuren babesa eduki duelako, eta hori bat, eta gero bigarrena iraun duela jendeari eman dion babesari esker. Eta babes hori izan da aldizkarian laguntzeko, lan egiteko, gaia proposatzeko, artikuluak idazteko, jende asko pasatu da bertatik, eta baita ere jakina, babes ekonomikoa, babes soziala, iragarkiak, guzti horrek egin du posible prest gaur arte irautea, eta, hasi ginenean, eman genion segida hitzartu aldizkariari, hasi ginenean, esango dugu, 1000 etxetara heldu ginela, hitzartuk eukizuen oinarria aprobetsatuta, eta gaur egun prest Deustualdeko ia 3000 etxetara sartzen da. Hori da, esan daiteke, iaia Deustualdean, etxe batean euskaldun ipa dago, prest ere hor dagoela. Eta hori izan gure helburua eta alde horretatik lortu dugu. Orain gure helburua da, etxe guztietan egotea, etxe guztietan euskaldunak egongo dielako. Beste urrats batzuk ere egin ditugu, eta urrats horien artean Uriola dago. Uriola interneteko proiektua da, Deustualdeko eremua gainditzen du eta Bilbo osora zabaltzen da, hor indar gehiago
batu gara proiektu hori aurrera ateatzeko, eta lortu dugu Berton Prest eta Topagunea eta beste euskarazko edabide eta elkarte batzuen laguntzarekin lortu dugu sortzea interneten leku erreferentzial bat Bilboaldeko notizia guztiak euskaraz emoteko, eta apurbet Deustualdean bilatzen genuena Bilbo mailan ere lortzeko. Hor dago Uriola, eta hori da esan daiteke etorkizunari begira eman dugun beste urrats garrantzitsu bat. Begiralizateko bidan nagoenez, leheno heldu ikusten dituen pertsonak orain hurbilago sentitzen ditut, harreman hurbilago daukadalako beraiekin, eta orain umeak edo orain zaintzen ditugunak beste modu baten ikusten ditut, eta baina aldi beran ere harreman berezia daukagu beraiekin, begirale eta umen arteko harremana sortzen delako hor, eta oso indartsua da. Daramazkigu kantu gintzan 16 urte hasi ginenetik, normalean 20 lagun elkartzen gara. Emanaldiak egin izan ditugu Gabonetan, egin izan ditugu Santagedan erteten dugu, festetan hemen, San Jose festetan hemen Deustun, eta gero besteren batien dago, taberna batean edo bestean elkartzen garenean kantatu izan dugu, eta baldin eta demorazko badaramagu elkartu bari, orduen eta gustorago elkartzen gara. Lagun artea batzukin oso lagun arte estua daukat, eta elkartzen gara hor astelenetan, eta aparte beste egunen batean ere bai. Eta gero ezagutu, gehiago ere bai ezagutu, eta batzukin harreman ona daukat, eta elkartzen garenin beti gaude prest kantatzeko. Hainbeste urtetan irauteko zerbaitagatik izango da. 2009an jubilatu nintzen, orduan 40 urte euskarazko irakaskuntzan mundu horretan murgildu naiz. Gero, jubilatu ondoren, laguna zegoela Deustun, eta jendea nahi zuela hitz egin, aukera hori izan gendun, eta oso pozik hasi nintzen. Gainera, tokatu zitzaidan taldea, guztiz jatorra, alaia, oso jente, guztiz majoa. Eta horri bilin naiz urte batzuk. Esperientzia guztiz positiboa. Nik lagun asko egin ditute Berbaizun, izatez gaur egun nire lagunak direnak, nire kuadria direnak talan, bertan ezagutu edo gutxienez harreman anestutu genuen taldeari eta euskarari esker, eta hori daukat pertsonal mailan eskertzeko taldeari. Eman dit aukera Deustuko hainbat jende euskaldun eta niretzat momentu baten ez ezagunak edo ingurune ezberdinetan ibiltzen zirenak edo ezagutzeko. Direla eta entzuten da.